Saio hau Tolosako Peugeot-etxeak 2008 kotxearekin babesten du. Tolosako San Esteban auzoan, Tolosa Motor. Gaur herriko kiroletan parte hartu ez zute zuek. Herri kirolak da emakumik gutxitan ikusteien nola ikusten zuzuk? Bueno, ez dakit, gu aspalditikan ez da, baina 3 urte hola da makizkigu sokatiran, da herri kirolak, bakigu gero eta gehiago dela, baina pixkat baztertutare sentitzea, askotan herri kirol desberdin asko daude guandikan emakumea ez da hona sartuta, eta bueno, honekin pixka nahi dugu ikusi, nahiz da mutilak egon normalen herri kiroletan emakumeke baukeula lekua. Herriko festak izena kirola eta festie batea bat datuzte. Bueno, gu normalen beti saiatzeka herri kirolako egin behar duen kirola beti festa aurretikan jartzea, eta gero ja... Baina, bueno, azkenen gogoa bali maukozuk gauz bat iteko bestea sakrifikatzea. Azkerik, gero, kirola inda gero, oin ze pentsatzezu egitie? Bueno, guen bazkaritxo bat hola pentsatze, eta arratsalden bai beste gauzatxo bat imar dugu, izaproban parte hartu behar dugu batzuk, eta gero ja faldu eta parranda pixka bota. Ibarrako festatan bete-betin gaude, gaur herri kirolan egune da. Nola da, zu fardu altxatzen ontzea, Euskal Herriko txapelketan bigarrena, nola sentitzen berriz marka igualain da? Bueno, oso guztua ez, herrin aurrean demostratzeko aukera izaten, guztua, gaina pixka bat ordu baino hobeto xo egin eta firmatuko nuke berrez egola biltzea. Eta oin, herriko festak izen da eta kirola batera alaike? Bueno, bazpare aurrenian jarri gu, da guan jamendi aurrengo du parranda. Eta zu, Ibarrako festatan oin zein gozeu, ze ekitaldi eta gozea, ozerra etzen nukena galduko? Zer nukena aldatuko? Nik uste Ibarrako festetan nahiko ondo organizatu, azkela eta nahiko ondo pentsau, eta azkela ze garaitan nien, eta nik uste, eta hola segitzen gabe, konforme. Gaur herriko kiroletan hainbat zein dituzue, nola sentiuzea herritarran aurrien askolaien proban? Hombre, beti hasi bitarten nervio gizatei pixkat herrin zurea bintzaten mani nahi eta askotan tentsio horrek lotu eta uste baino gutxi egitea. Gaur bastante ondo haitu naiz, bero pixkat bat zehon, baina bueno, hortako prepautak onden aurretik eta guztua. Oin, kirola bukauta gero, oin Ibarrako festatan ze pentsatzen zuitie? Hombre, afari moko bat gaur bazkariti hasita gaina, launekin da bazkari moko bat egin, da geho iluntzen, parranda txiki bat itxeko asmotan. Haundi ez, porque eragin eseitun izateu, guan txapelketa eta esibizio dila eta bat abeste, eta pixka zaindu eta pixka egin behar. Marrutiko apustue berriz indezute, nola izen da apustu hau? Bueno, apustu izan da, ez da apustua izan izan, aitzeki bat, oin dela 50 urte intzuen era zerbait egitea. Irutzen zaigu joku pixkat emateula, festako, batez ere Ibarran, pixkat anedotiko izan zen, garaietan. Eta, bueno, aitzekia izan da, lehengo showea gogora zehaztea, eta posible balima da, aurrengo urtetan jarraitzea, apustu hau asmorrekin. Oin dela 50 urte zure atxek irabazizun apustua, zer sentitza oinzuk berriz zehauta? Bueno, nik galdu irabazi gaur etzeuen importantzik. Guzti bat zen pixka bat gogora daztea eta omenaldi bat itxea Pabloi eta Dionisioi nola intzituen bere
nola itxezin garai hartan apustuak eta pentsatu eta egin. Eta pixkat omenaldi bat nire aldetik bintzat sentidu hortan. Besterik ez da izan, hoxe izan da, omenaldi bat.